Eguerdi on. Ongi etorriak Jainkoaren bideak ikasi nahian, Eukaristia honetara etorri zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baita Segura Irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun fededun eta lagunok. Ez zuen bere burua oiukatu Jesusek. Ez da Jainkoa bera ere. Jainkoaren agintzak, agintaritza, Jainkoaren nahi eta ardura erakutsi zituen. Jainkoa grazi eta maitasun askatzailea denez, egintzetan gerturatzen zaigu. Ez da adimeneko jakituri hutsa. Barrutik librea, askea denez Jesus, lege eta ohiturek askatua eta askatzaile datorkigu. Askapena erakusten eta eskaintzen du. Zuzentasuna bilatzea eta ezartzea, Jainkoaren erreinua bilatzea da. Nork ez du bere barru sakonean askea eta librea bizi nahi. Askapeneko bideak erakutsiko dizkigu gaur Jesusek. Itxaropenez eta eskerronez, hasi dezagun Eukaristia hau kantatuz, goazen elkarturik, zutik garrita. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugun maisutan lagun, gurekin dugu, gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, ta maitasunez bere esana. Goazen elkarturik, biztuta bedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ospaketaren atarian jo dezagun jaunaren errukitara eta jaso dezagun bere markamena. Jesus jauna, gure bizi poz eta gure bizi jakinduria. Erruki jauna, Erruki jauna, Jesus jauna, betiko bizia ematen diguzun ogi bizia. Cristo
jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaudita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita alguzdiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesucristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzenako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, ondasun ikusezinak dituzu maite zaituztenentzat. Piztu gure bihotzean zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzakegunak baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak irits ditzagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakituriaz mintzatzen zaigu lehenengo irakurgaia. Jakituria aurreratzen zaigu egiazko bizira eraman nahi ez. Bere banketera konbidatzen gaitu, egiazko jakituria behar dugu eta egiazko bizia ematen duen ogi eta ardoa eskaintzen zaigu. Hala esango digu lehenengo irakurgaiak, esaera zaharren liburutik hartutako irakurgaiak. La imagen del banquete remite a la participación en la misma fuente de la vida, la salvación de Dios. Escuchemos del libro de los Proverbios.
Esaera zaharren liburutik. Jakinduriak bere etxea eraiki du. 7 zutabe landu ditu. Abereak hil ditu, ardoa nahastu eta maila prestatu du. Neskameak bidali ditu 3 goialdeetatik hau aldarrikatzera. Ikasi gabea betorrona. Zentzugabei esaten die, zatozte, jan nire ogia eta edan nik nahasturiko ardoa. Utzi txorakeriak eta biziko zarete, jarraitu zentzuzko bideari. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. gozataiko zein den gozoa, zein den xamurra gure jainkoa. Deno berriz. Gozataiko zein den gozoa, zein den xamurra gure jainkoa. Bedenkatuko dut aldi oro jauna, nire hauan betiaren gorespena. Arronago jaunarekin, entzun bezate apalek eta postu bitez. Gozataiko zein den gozoa, zein den xamurra gure jainkoa. Izan jaunari begirune zuek ari sagaratu, ez baizaie ezer falta begirune diotenei. Aberatsek ere ezagutzen dute beharra eta gozea. Jaunagana jotzen dutenei ez zaie honik falta. Gozataiko zein den gozoa, zein den xamurra gure jainkoa. Gizakiak berak bilatu behar ditu egiazko bizia lortzeko bideak. Horrelaxeko begirunea agertzen digu jainkoak, esango digu San Pablok Efesotarrei eginiko bere eskutitzean. Dios es tan respetuoso con la libertad humana que no se le impone, no avasalla, deja al hombre un espacio de libre búsqueda. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Zenideok, begira arretaz nola zabiltzaten. Ez jokatu ergel, zentzun baizik. Egokieraz baliatuz garaitxarrak ditugu eta. Ez izan bada burugabe, baizik eta saiatu jaunaren nahia zein den ulertzen. Ez mozkortu, ardotik nahaskeria bai dator. Aitzitik, bete zaitezte espirituaz, zeuen artean salmoak, gorazarreak eta kantu espirituak abestuz. Kantatu eta egin gorazarre jaunari bihotz-bihotzez. Gauza guztiengatik, jainko aitari etengabe eskarrak emenez.
Jesu Kristo gure jaunaren izenean. Jaunak esana, Eskerra zuri, jauna. Ogi bizi sortzailea eskaintzen du Jesusek. Hain apal eta umil agertzen zelako, ezin zuten sinestu zerutik jaitsitako ogia izan zitekeenik. Jesusen bidea askatzailea eskaintzen duenean Elizak, ez luke ezaugarri liluragarrietan galdu behar, haundizaleen usteetan kateatu behar. Jesusen berak argituko digu nola izan nahi duen gure janari. Presta dezagun gure barrua, errespetoa handiz, Jesusen azalpenak entzun eta onartzeko. Zutik kanta dezagun esker ona, alelujaka. Denok, aleluia. Aleluia, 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 nire haragia jaten duena eta nire odola edaten, nire gandago eta ni harengan, dio jaunak. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jende taldeari. Ni naiz ogi bizia zeruti jaitxia. Ogi honetatik jaten duena betirako biziko da. Eta nik emango dudan ogia nere haragia da munduaren bizirago. Judutarrak eztabaidan ari ziren, nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia. Eta Jesusek, egiaz diotzuet. Gizonaren semearen haragia ez badezue jaten, eta haren odola edaten, ez duzue bizirik zuengan. Nere haragia jaten duenak eta nere odola edaten badu betiko bizia.
eta nik piztuko dut ura azken egunean. Nere haragia egiazko janaria da, eta nere odola egiazko edaria. Nere haragia jaten duena eta nere odola edaten neregan dago eta ni harengan. Bizi den aitak bidali nau eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean ni jaten nauena nigandik biziko da. Hau da zeruti jaitsitako ogia, ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hil egiten baiziren. Ogi honetatik jaten duena betirako bizi da. Jaunak esana, Kristau fededunok, Jesusek bera ogi bizia dela esanez jarraitzen du gaurkoan ere. Baina gaurkoan haratago doa. Bere jarraitzaileak ere eskandalizatzera inoia. Guk pertsona ahalik eta osoenak, kunpletoenak izan nahi dugu. Gizon emakume zuzenak, etikoak, espiritualak, erligiosoak. Baina Jesusek dio berak dakarrenak gure ahaleginez posible ez duguna izatera garamatzala. Gure ahaleginek, gure jakintzak, gure ametsek lortu ezin dutena. Eta bera dela horretarako elikagai janari. Bera dela jainkoagandik datorren janaria eta edaria. Ez da harritzekoa, juduak Jesusekin eskandalizatuak gertatzea. Jesusek bide berriak proposatu ditu bere predikuan, gaixoak sendatu ditu, ogia ugaldu, ugaritu, eta berari jarraitu zetorri dira onaino. Baina orain, bere haragia jateaz eta odola edateaz hitz egiten hasti zaio bat. Hau beste kontu bat da. Guri ere gauza bera gertatuko litzaiguke kristautasunez blaitutako kulturan jaio izan ez bagina. Ohituta gaude Jesusek erabiltzen duen esateko modu horrekin, baina kristau ez dire pertsonak oso harrituta geratzen dira Jesusen hitz hauekin. Eta hala ere, Jesusek indar guztiz esaten ditu gauza hauek, ia eskandalua sortuko duela jakinik. Kontuan ardezagun horrela bakarrik sar daitekeela bera gure bizitzan. Honetaz, aspalditik dator, nire izogi bizia eta bar, baina igandetik igandera bueltatxo bat gehiago ematen ari zaigu. Hori baita, Jesusen asmoa. Bera ez bada benetan gure janari, guregan txertatzen ez bada, ideiak kristauak izango ditugu, Elizaren araberako moralaz jokatuko dugu bizitzan,
edo kristautasunaren kanonen araberako bizimodua eramango dugu, edo etika zuzen eta solidarioa erabili, ez da gutxi. Baina ez dugu betiereko bizitzarik izango, gure neurriaz haragoko bizitzarik. Bera ez bada, gure janari. Jainkoak bakarrik eman dezaken. Horixe bera eskatu digu lehen otoitzean, jabetu ez palimaga ere. Hala, esan diogu berari. Hoi jainko, ondasun miragarriak dituzu, maite zaituzterentzat. Piztu gure bihotzetan zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izan ez, hori izan dugu, iritsi dizagun guk asma ala baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak. Guk asma ala baino handiagoak. Kontu ez da bakarrik orduan guk zer egin dezakegun, noraino iritsi gaitezken. Baizik eta Jesusek eskaintzen duena oraindik aruntzago doa. Guk ezin duguna, geurez. Bera jatea eta edatea harengandik elikatzea da. Jesusi irekita bizitzea, bere pertsona gugan sartzen uztea, harekin bat egiteko, bere sentimentuekin, berak egindako aukerekin, berak bezala txikienganako eta pobreenganako zaletasunak indar har dezan gugan. Eta jainko aitarekin Jesusek bat egin zuen bezala, guk ere bat egiteko jainkoarekin. Jesus jan eta edanez bakarrik izango dugu bizia, letra handiz. Jainkoaren bizia. Eukaristian parte hartzeak horixe adierazi eta egiten du. Batez ere. Berak utzi zuen keinua da. Berak gurekin eta gu berarekin elkartzen gaituen zeinu eraginkorra. Hori da Eukaristia. Honek beti izango ditu bi arrisku. Zau esan da, ondo geratzen gara, baina bi arrisku dauzka, eta ez makalak. Lehena, benetan importantea dena, barne bizitza dela esatea. Eta kanpokoa, berriz, parrokuaren adierazgarri kutsa, adierazgarri. Balitz bezala. Horrela, Jesusekiko barne batasuna da garrantzitsuena. Hori da arrisku bat, hortan gelditzea. Eta kanpokoa, bigarren mailako kontuak dira. Hortara, makur gaitezke, asunto hogetan. Bigarren arriskua, fisikotasunean galduta geratzea. Hau da, liturgia bere horretan betetze hutsean geratzea. Ona etorri eta jasta, egin dugu, jainkoarekin batek egin dugu eta jasta. Bere zehaztasun txikienak zainduz hori bai, dena xuxen, eginez, ia modu magikoan gainera. Hori da bigarren arriskua. Gure bihotza, benetako bizitza alde batera utzita. Jesusek haratako joatera bultzatzen gaitu. Jesus bera da, gutako bakoitzari Eukaristia honetan ematen zaiguna. Bera, kanpokoa eta barrukoa, bera osoa. Benetan gure bizitza alda dadin, munduaren alde. Ez guretzako bakarrik, munduaren alde. Eta munduak jainko bizia izan dezan, gure testigarantzaren bitartez. Nola eta zertan irekitzen diot benetan nire bizitza Jesusi? Zertan?
txikitzen aldiot. Toki egiten aldiot berari neure bizitzan, bai barrukoan eta bai kanpokoan. Non eta noiz jaten dut Jesus? Zer bitarteko, zer medio efektibo eraginkorrak zaintzen ditut eta erabiltzen horretarako? Denborak, ekintzak, eskuzabaltasuna, otoitza, zer gauzak, zer bitarteko laguntzen dit? Non eta nola da Jesus betiereko ogi bizia niretzat? Eukaristira etortzen garen bakoitzean, misterio honen barruan sartzen gara. Eta ez da Eliza barruan dagoen misterioa, ez? Barruan eta kanpoan, geure bizitza osoan. Bizi den aitak bidali nau, esan du Jesusek. Eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean, ni jaten hauena nigandik biziko da. Hortara gaude dituak. Zutiturik aitor ditzagun gure fedea. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerrulurren egilea? Sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Jesukristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jaunaren izenean elkartutako eliza garenez, eska dezagun bizia izaki guztientzat. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Elizaren alde. Eukaristiaz janariturik bizi dadin eta bizitzen lagun dezan. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Oporretan aurkitzen direnen alde. Atseden hartu eta barrutik indartu daitezen. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Sufritzen duten guztien alde. Beren sufrimentuan Eukaristiako jaunak barrutik poztu ditzan.
Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Hemen bildu garen guztion alde. Hemen jaten degun ogia eta edaten degun ardoa bizi berriaren iturri gertadakizkigu. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita ona, zure seme alaben eskariak. Eta emaguzu berri onaren arabera bizitzeko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna gure doain hauek. Horien bidez, harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu, zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna kantatzatu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun betireko horri. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dela, gizaki hilezkorrei jainkozko zure laguntza ematea, eta gure izate hilkorretik ateratzea hain zuzen sendabidea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeru taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, dire guztien gainokana. Zerudurrak beterik daukaz zure iztira, osana zeruko Santua zara behi jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogiardo hauek hartzea, zure heriotan dugu aitortzen. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuerak goratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako.
Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan berriz zure izena, etor berriz zure errenua, errin berriz zure naia, zeruan bezan Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetzat, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bake, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna. Jangoikoaren bildotza,
mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Hona hemen kangoikoaren bildotza, zerutik etxitako ogia, zorionekoa guk jaunaren maiontara dituak. Jauna, ez da izan. Maitasuna nun han jainkoa. Maitasuna nun han jainkoa. Maita dezagun lagununkoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, baitasunik ez badu, ez naiz ezer. Maitasuna nun han jainkoa. Maita dezagun lagununkoa. Ondasuna behartzuei banatuta, mirariak eginda ere, baitasunik gabe, dena alferri. Maitasuna nun han jainkoa. Maita dezagun lagununkoa. Bihotz handikoa, haserrenik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeak pozten, baizik egian du bere mota, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna nun han jainkoa. Maita dezagun lagununkoa. Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezidoaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, da jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru oine dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna nun han jainkoa. Maita dezagun lagununkoa.
Egin dezagun otoitz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zure errukiari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudiko, haren zorion bera izan detzagun zeruan. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakinduriaren maira konbidatuak izan gera Kristauok. Konbidapen hori ospatu eta eskertu dugu Eukaristian. Kristoren ogi eta ardoaz janarituak izan gera, betiko biziko dela esan digu Jesusek. Sumatuko aldugu barrutik askatu gaituen bizi berri hori. Bizi esker honez eta itxaropentsu, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jauna